Kaixo, Uxoa Inurrieta naiz, Goi Mailako Online Institutuko irakaslea eta Humanitate Digitalen aditu tituluko zuzendaria. Graduondoko hau, UEuren eta EHUren arteko lankidetzatik sortu da, ikusita bazegoela hutsune bat humanitate digitalen alorreko prestakuntzan eta graduondokoetan bereziki. Digitalizazioa gure gizarteko ia esparru guztietara iritsia da gaur egun, eta gero eta informazio digital gehiagorekin lan egin behar izaten dugu. Informazio digitalki sortzen dugu, gorde, zabaldu, eta horrek guztiak testuinguru berri batera ekarri gaitu. Testuinguru horretan kokatzen dira hain zuzen ere humanitate digitalak, eta aztertzen dute batetik ze metodo eta tresna digital erabiltzen diren humanitateetako diziplinetan, eta bestetik digitalizazioaren eraginez nola ari diren aldatzen diziplina horiek eta oro har gizartea. Orduan, graduondoko honen bitartez, gure asmoa da bi horietarako gai izango diren profesionalak prestatzea. Badira urte batzuk UEU humanitate digitalen bueltan dabilen masa kritikoa bildu nahian dabilela, eta egina du ibilbidetxo bat dagoeneko. Humanitate digitalen ikerketa gunea sortu du Errenteriako udalarekin batera, Euskal Wikilarien elkartearekin batera humanitate digitalen inguruko ikerketa, euskarazko ikerketa sustatzeko diru laguntza batzuk ere eskaini ditu 2019an eta 2020an, eta gaiaren inguruko zenbait jardunaldi ere antolatu ditu. Orduan, graduondoko hau ere, ibilbide horren parte da, eta esan bezala prestakuntzan dugun hutsunea betetzera dator. Diziplina arteko irakasle taldea osatu dugu, eta asmoa da aditu tituluaren txikian ere alorraren ikuspegi orokor, baina zabal xamar bat ematea. Online eskainiko da osorik, online ikasirakaskuntzarako propio sortutako eredu pedagogiko bat jarraituz. Ikasgaiak 3 modulutan egongo dira banatuta, eta orduan, alorra pixka bat definitzetik eta kokatzetik hasiko gara, gero 5 diziplinari gertuxeagotik begiratuko diegu, eta gero ja informazio digitala aztertzeko eta bistaratzeko zenbait teknika eta oinarri teknologiko ezagutuko ditugu. Eta hori guztia egingo dugu, gero ikasle bakoitzak bere proiektu pertsonala garatu dezan titulazioko irakasle baten gidaritzapean. Beraz, ikusten duzue humanitate digitalei ertz askotatik heltzeko aukera dagoela, eta guk nahi genuke aditu titulu hau baliagarria izatea, giza eta gizarte zientzietako ikasle eta profesionalentzat, eraskotako azterketak eta lanak baliabide digitalen bidez egiten trebatu daitezen, askotariko diziplinetan. Irakaskuntzan, hizkuntzalaritzan, soziologian, historian, artean. Horrez gain, uste dugu liburutegietako eta museoetako langileentzat ere interesgarria eta baliagarria izango dela, eta oro har, eraldaketa digitalean interesa duen edonorentzat, eta testuinguru digital horretan ikertu edo lan egin nahi duen edonorentzat. Beraz, zuen kasua bada eta gaian interesa baduzue, badakizue, animatu, eman izena, eta ea denon artean graduondoko polit bat ateratzen dugun aurrera.